Arratsaldeon berehala atarratzerat goaz, bihar korrika hasiko baita, baina lehenik heldu den igandeko herriko bozen bigarren itzulia, eta hemen Baionan berritasun handia. Ezkerra elgarrekin bateginik Lapurdiko hiriburuan Jean-Claude Iriart abertzalea eta Henri Etxeto sozialistaren zerrendek bategin dute igandeko bigarren itzuliaren zata. Olakorik ezen sekulan gertatu orain arte batasuna nola lortu ote da aldiuntan. Aski erreski, zenta astapenitik iduritu baitzauku bozkazaleak eman duten mezua biziki argi dela. Gehiengoak ez du gehiago ez dio Etxegarrai sustengoa eman, eta denbora berean naiz eta ezkerreko emaitzak doi bat tipiture, 47 heltzen da, bat eratzen bali madira ezkerreko zerrenda guzien emaitzak. Horrek nahi du ezkerra 47, Etxegarrai 42, hor bada, parada historikoa, alternantzia iraikitzeko Baionan. Le message le plus simple, c'est évidemment celui du changement. Aldaketa etor liteke, herriko etxea eta hautetsiak hurbilagoak izan daitezen, jendea elkartu behar da, abstentzionisten gana joanez, eta ideia amankomunak aintzinean emanez. À 2 reprises, ils ont raté le rendez-vous. Monsieur Iriart l'a clairement aussi reconnu. Alternatiba ez da egin ahal izan bi aldiz, joenez, boz emaileak beren bozaren jabeak dira, mainan eskuina eta eskuin muturraren kontra jokatzea gomendatzen du, bigarren lehiatik kanpo gelditu den Frantzia intxumituak. Iriart eta Etxetoren ezkerra elkarretaraturik, begira, matematikoki, Jean-René Etxegaraik zailtasunak izan ditzake, auzapez karguan segitzeko. Attention à ce qui se prépare, parce que nous avons affaire au mariage de la carpe et du lapin. Kasu egiteko erraten di abstentzionistei bere ustez deus ez da egina, ez garaipena, ez eta galtzea. 6 urtez euneko 2 emendatu da ezkerrak 7 puntu galdu dituelarik. Ez du ongi ulertzen abertzaleek nola bat egin duten Henri Etxetorekin, Euskal Hirigune elkargoaren sortzearen kontra agertu baizen. Bigarren itzulian lehen aldikoz Baionan eskuin muturra lehiatuko da ere. Ce sont quand même 2 listes avec des antagonismes. Ezkerraren ezkontza ez du ulertzen, batzuta bertzeak iritzi arrunt desberdinak baitituzte. Bere proiektu alternatiboa aurkezten segituko du aulki bat edo bi irabazteko gisan herriko etxean. Baionan dena zabalik dago, aldaketa gertatuko ote den, igande gauean jakinen da. Hogeita laugarren korrika hemendik abiatuko da bihar, egun biziki handia ospatuko da hemen Basaburuko hiri nagusiaren inguruan eta euskaltzaleak prest jadanik begira. Laugarren korrikan 1985 duela 40 urte, lehen kilometroaren eramaileak, Jakesa Gergaraek, bigarren kilometroko eramaileari Solange Ximisti lekukoa pasazion unea hause. Atarratzeko ikastolako andereñoak ortuko langabetuen batzordeko kidearen eskutik jaso zuen lekukoa. 40 urte berantago bi muskiliarrak herriko plazan elkartu ditugu une horiek gogoratzeko. Bazen ordian Siberuan langaben alkarte bat, muntatuik izan zena. Ez zen bate hoaiko berbaldintzak lanain aldetik, bazen langabezia. Gai eskolako kidek, ez dut eranen nurek, aipatu zeikun korrikako lehen kilometroaren egitia, eta holaz joan ginen. Abiatu ginen beraz atratzeko plazatik. Duzeit bi mintzaldi izan zela, nik tipi bat egin nien eta aikakuak. Eta geho hortik abiatu ginen, bena atratzeko plaza etzen beteik, jenten lekia bazen guztian. Hoaien zuten dudalek zenbaki izanen den horadenian, bat badago goetatzeko. Beraz, bigarren kilometroa, eta ni mementoretan, lautan hoita batetik eta sei arte, atarratzeko ikastolaneko jakaslen duzen. Eta ara, beraz, ikastolako burrasoek kilometroa erosi zuten, eta nik erakasle bezala, ikastolatik haurrekin jinginen, haurrak hor dira, hor magibelian.
Eurekin batera elkartu ditugu hastapenetik korrika Siberuan antolatzeko lanetan ibili diren Jargo eta Popol. Kilometroen banaketa zarduratu da urteetan Popol eta tokia initz jenderik gabe izaten zela gogoratu du. Hoita laugeren korrika dukez, mila bedatzeun eta lautan eta igual lehentze abitu zuzun iparaldetik, Baionatik. Eta oharnuz zuzun peio hospital, zuzun eta ribilai famatia, hua zuzun lehen kilometro lekukuen eramaila. Eta egia duzu urtehetan eta Jean-Jacques lekuko dukezu. Eta zinez kilometroak eziela beteik, lehen korrikak eta huaikuk arrun desberdin atutzen. Lehen borroka bat zuzun, bai antolaketan eta bai nik oroitzapen gogorra batit, mugani gaitin. Ikusten guntilaik eta mugaz eta Gipuzkoa aldin endaian oharnuzu. Gipuzkoa aldin ikusten gintitzen tanketa, guardia zibilak, armeikin, argazki hartzen, prefosta bezen, hegoaldeko iheslai bezen goertin, argazkien hartzen, ordin egazki borroka bat zuzen. Guai, lautan hoita hamar, 2000 goztik bilakatu iduzu beste handi bat. Ez, militantismo batetan sartu ginen gu, bai elkarte sailean eta hola baginen multxo bat ordinak ben eta lugaldea defenditzen ginuena, erresetzena, zeren eta ordian zailtasunak baziren zen eta bai kultural horian, bai politikal horian eta hola zailtasunak bazien, Euskara etzen ezagutua ez onartuzko hizkuntza bat zen, behar zen kasik, frantsesa da gure hizkuntza eta aldiz urratsak eginik izan dira eta korrikan parte hartzia ordian guretako zen naturala. Korrika guztien datuak gordetzen ditu egindako lanaren lekuko. Ataratzetek abitu zelaik, Iruñan heltzeko, lehentze izan duzu korrikak 2000 kilometroak gainditututila. Hor 2000 eta lautan hogei kilometro egiten ziz. Eta egunera ikusten ginuen nuntik nunginen, Siberotik noa joaiten zen, beraz gometekin ezarten ginituen, bai? Jarrekitzen zuten? Bai. Geografian lantzeko? Bala, bai. Eskoletiko geografia. Pozik eta harro dira denak korrika atarratzetik abiatuko delako, baina biharamunean ere, Zuberu euskalduntzen jarraitzeko lanean jarraitu behar dela nabarmendu dute. Bai, euska goraipatu idukez atarratzeko plazan, bena bihamen goizan ez dakit, bai, jurnentzia kantuko lehen eskuinetain lehen sokrunden ostatu horta, hor euskazeitzen ahalko zia bestetan nekez. Guaikit den problema berra badela bazela horrian, Euska zakienek, talde batetan sartzen malimazien frantses mintzu zen talde batetan, frantses ilat lehatzen zien, etzen indarrik egiten juiteko euskalat. Eta guai bada behar problema, bena... Enetako zailtaksuna duk, dakigunek, ez dugule gartan gihauen hartin. Euskaldun batekin, dakienaikin, euskara zaiko niz. Eta nik hortan da desafio edo kalte handiena hortan dugu, ez da, enetako diabolizatzen dugu pixka, kanpotiarrak baditiau eta sartzen dituk, eta enetako ez da hor problema. Sometaliz baditu kanpotiarreli bat, interesatuak guak dienak hizkuntzain ikasteko, ez lekukoak dakitenek egarteko. Hartzen dugu, erraiten zuelaik hizkuntza bat ez da galtzen eta ez dakitenek ikasten ez dutelako salbu eta dakitenek hitz egiten ez dutelako, enetako hortan da zailtasun gehiena. Nik ez dit eta Siberua eta ezaiko bestik benogoago, ez besti benapalako, besti bezala. Seguruzu korrika abitu dela ikantxe Bilboan eta mendebaletik karantzatik bezala, seguruzu han ataratzen dien berarrankak utiela euskaikin. Atarratzetik Bilbora 40 urte berantago lehen kilometroetan izanen dira berriro ere, Zuberera, euskara, bizirik mantentzen bizi osoa lanean daramaten lagunak.
Egan bezala, 24. korrika hemendik Atarrazeko plazatik abiatuko da bihar Euskal Irrati Telebistaren kateetan ere zuzenean segitzen alko duzue. Hasi beraz, zuek ere, beroketak egiten bihar arte. Zer gara euskara beraz bagara, maixux eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkerare fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranaren eraldia lumani berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, Dahlatik gazara, hor da gure gogoa. Zerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera.